Ba, amabiterriak pasata dela, iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko gunea, eta horretarako gaur dugu gurekin Unai Urruzuno Euskal Herria Bilduko bozera maia, ondo etorri, Unai. Tira, eta hasteko, bueno, azken egunotako berriei erreparatuta, ez, badaba turistifikazioarekin, eta, bueno, ez, hiri ereduekin lotutakoa, izan ere Donostiatik iritsi zaigu nola etxe turistiko eta hotelak zabaltzeko ibemenak eten egingo dituzten, honek badakar politika, dorain arteko politiketan aldaketa bat, ez, nola iristen duzue horri? Bueno, guk uste dugu ba, neurri hau, baina ez neurri hau bakarrik beharrezkoa zela, baina beharrezkoa zela orain dela ja denbora da xente, ez? Guk de badaramagu azken 8 urteak, azken 2 legealdiak horretaz ohartarazi nahian, ez? Alegia gehiegizko turistifikazioak, turismo deskontrolatuak gune jakin batzuetan arazo sozial larriak sortzen dituela. Eta ba bueno, Donostian ba bueno, badaude guneak ba bueno, hori baiestatzera datosenak, ez? Eta hau esan nahi dut batez ere guk alakoak izan dugunean guri ba ia edozer esan zaigulako, ez? Esan zaigulako gu turismofoboa garela, esan zaigulako turismoaren kontrakoak garela, esan zaigulako oporretara zergatik joaten garen turismoaren kontra baldin bagaude, alegia, ez? Eztabaida era bat simplifikatu nahi izan da eta bueno, alakoak izaten dira eztabaidari heldu nahi ez diotenen argudioak, ez? Orduan, ba bueno, orain hartzen da erabaki hau hartu du alkateak gehiegizko turismoaren edo gehiegikeria horien arduradun nagusi izan den alkatearen aldetik datorre erabaki hau eta guk orain hori esaten dugu, ez? Zergatik hartzen da erabaki hau? Geneko goia ere turismofoboa da, ez da turismofoboa, baina ikusi dugu nolako arazoak sortu diren Donostin, adibidez Grosen 120ko gentrifikazioa emanda, alegia 120ko auzotarrek alde egin behar izan dute Grosetik beste auzo edo beste herri batzuetara eta bueno, horrez gain ba bueno, beste 11 arazo ere sortu ditu gure ustez inkontrolatua izan den turistifikazio eredu horrek, ez? Orduan ba bueno, guk ondo ikusten dugu ez da inondik inora ere nahikoa, baina uste dugu etorri dela bi hilabete barru hauteskundeak direlako ere gogoratu behar da neurri hau iragarpen hau etortzen dela batez ere inkesta bat atera eta urrengo egunetan, ez? Eta inkesta da Donostiako udalarena berarena. Non eduki izan duten hainbat astetan kajoian gorteta atera nahi ez izan da, baina ateratzen duten momentuan iragartzen da hau eta inkesta horrek ba dioelako, ez? Alegia Donostiarren bi herenek ba, gehiegizkotzat jo dutela eta inkontrolatua jo dutela ba, udaletik eraman izan den turismo politika. Gainera horrekin lotuta ere, Eusko Jaurlaritzak Eudeli eskatu dio orain gutxi lantalde batera dezala, ba, etxebizitza turistiko hauen oinarriak finkatzeko edo ez, behintzat lan horri bideratzeko eta hor zuek ezezkoa bozkatu duzu ez, zer dela eta? Ba, guk ba bueno, bizka bat lehen galderarekin lotuta ere, ez? Ba, ikusten delako bai EAJ eta bai Alderdi Sozialistaren aldetik ez dagoela inolako, bueno, borondaterik behingoz behar den bezala eskua sartzeko kontu guzti horretan, ez? Guk 2021ean eskatu genion Jaurlaritzari egin zezala azterketa bat, bizka bat etxebizitza turistikoen diagnostiko bat nolatan zegoen. 2022ko abenduan helarazi zigun Jaurlaritzak analisi hori, alegia iaia urtebi beranduago eta dokumentu hori nahiko kezkagarria edo oso kezkagarria zen, ez? Alegia bertan aitortzen denez etxe bizitza turistikoen 147%, ia erdia, ba bueno, Jaurlaritzaren kontrolpetik kanpo dago, ez? Orduan orain beste behin etorri denean eztabaida hau, guk eragindako eztabaida izan dena, guk uste dugu beraiek hor planteatzen dutenetik harago joan beharra basegoela, ez? Beraiek esaten dute inspekzioak indartuko dituztela.
inspezioak indartzeko ez da araudi berririk behar, gaur egun dagoenarekin lasai asko egin daiteke, baina guk bai eskatzen genuena zen batez ere esku hartu behar zela plataforma digitaletan egiten den ofertaren gainean. Plataforma digitaletan anuntziatzen diren hainbat eta hainbat etxe bizitza horiengan jarri behar zela arreta eta horien rastre, ez? Oso behak eta oso bat egin behar zela ikusteko, ba bueno, bakoitzaren nondik norakoak eta bakoitzaren egoera zein zen. Eta Jaurlaritzak hori ez du nahi, eta esan bezala. Lotzen dut ere bizka bat lehen galderarekin, ez? Hemen egonda nolabaiteko barra libre bat eta barra libre hori kontrolatzeko momentua iritsi denean ez dirudi EAJ horretan dagoenik, ez? Orduan guk uste dugu edo ezesko eman genion Jaurlaritzak egiten zuen edo PNVek eta PSek egiten zuten proposamen horri ezesko eman genion, beraiek planteatzen dutena egiteko ez dagoelako gaur egun egin daitekeela, ez? Baina bagaudela egoera batean non askoz eta haratago joan behar da. Nik datu bat gogoratu nahi dut, ez? Eta Donostia aipatu dugunez, ez? 162 hotel eta pentsio daude Donostian, baina daude 1,352 etxe bizitza turistiko, ez? Eta beraiek egindako azterketa horretan aitortzen dute ia erdia, hor badaudela, ez? Ez jitoan, ez? Bai, ez da, gainera, turistifikazio batetik, etxebizitzak aipatu ditugula, ez, Lakuako gobernuko sozioek, ez, azken urtetan hiriburuetan izan dituzten politikak ikusi ditugu, ez, hor bestak beste, Donostia aipatu duzu, ez dakit iritsiko da ere, ez, udaran Bilbora turra, hor baitugu argazki batzuk, alakoen aurrean, turistifikazioan bakarrik ez mugatu, Euskal Herria Bilduk ez nolako hiri eredua, hobesten du. Guk badakigu momentu honetan hiriak eta hiriguneak, osea, batez ere, ez soilik, baina batez ere, badaudela nolabait, faktore, osea, globalak diren horien pean, ez? Eta turistifikazioak eragiten du horiengan, baina beste faktore askorek ere eragiten dute horiengan, ez? Orduan, badago guretzat, esan dezakegu, bizi garriagoa, jasan garriagoa, eta alako hitzak guztiok jarri ditzazkegu, ez? Gure hiri ereduak defendatzerakoan, baina guk uste dugu, nik ona etorri aurretik gaur Juan Carrizagirre gure Donostiako hautagaia entzuteko aukera izan dute ETB-n, eta berak esaten zuena zen, berarentzat larriena izan dela Donostia salmentan jarri den produktu bat, ez? Izatera bultzatu dutela. Eta horrek nola baitera egiten duela izaera galtzea, nortasuna galtzea, herritarren ohiturak galtze bidera eramatera, eta azken finean nola baiteko nortasun falta bat, ez. Orduan horri nola egiten zaio aurre. Ez zaten dugunean bizigarriagoa, jasangarriagoa, izan behar den herri edo hiriak behar ditugula, guk uste dugu benetan lotu behar dela ere transversalak diren beste gako edo beste faktore batzuekin. Turistifikazioa ematen da ere, egin batean industriaren galera dagoen momentu batean, ez? Industriaren errotzea galtzen den momentuan, inbertsio funtzen penetrazioa ikargarrizkoa denean, sektore guztietan, bai turismoan, bai eta industrian bertan ere, orduan nola egiten dugu, osea, guzti horri aurre egiten dion proposamen politiko oso bat, ez? Eta guk badakigu hau ez dela errez, ez? Eta guk ez dugu nahi honekin demagogiarik egin, ez dugu nahi, inolako irakurketa okerrik egin, baina bai uste dugu urte luzez hegoaldean eta hegoaldeko lau hiriburuak ere, bakoitzak bere ezaugarriak ditu, bakoitzak bere
izaera du, bakoitzak bere realitateak biziko ditu, turismoa ere ez da berdina izango lauretan, baina bai egonda tendentzia hori, ez, alegia, bizka bat, industria jeitzi den momentuan turismoarekin eta zerbitzuekin betetze nahi hori, ez, etorrek ekartzen du, ba, bueno, ondorio asko, baina ondorio horien artean da, jendearen edo herritarren bertakoen egoera sozial, ekonomikoaren gainbehera edo ahultze bat, eta gu uste dugu guzti horri erantzun behar zaiola modu orokorrean integralean. Industriaren deterioro horri grosago helduko diogu, ala ere ez, bada beste kontu bat zan ere, bueno, lehenago apur bat azkenaldian lakuak iragartzen dabien politiken kutsu elektoralista aipatu duzu, eta hor bada segurtasunen aferan ez, ba, bueno, geroz eta edo bintzat azkenaldian hainbat neurri iragarri dituzte, eta horren aurrean gero ikuste ditugu bestelako berriak ez, esateako nola Gasteizen, orain gutxi gazte bat jipuitu zuten bi udaltzainek, ez? Eredu horren aurrean, zer duzu esateko? Ba, segurtasuna badela beste eztabaidagai bat garai berri hauetan gero eta gehiago etorriko dena, baina horrez gain nik bai esan nahi dut kontu bat, ez? Eta da, Euskal Herria osotasunean gutxi asko uste dugu herri seguru bat dela. Eta horrek ez du esan nahi, alakoak gertatzen ez direnik. Baina hori esan nahi dut, alakoak gertatzen direnean, edo bestelakoak gertatzen direnean, horren aurrean ekiteko kirurgia behar delako eta ez brotxa lodia, ez? Eta askotan ematen du badaudela tendentzia batzuk alarma sozialak daudenak baino gehiago sortzeko ere, eta horren mamupean edo horren abaroan, ba, bueno, neurri konkretu batzuk hartu nahi izatekoa, ez? Eta indar polizialei ere, ez, Gasteizko kasu hori aipatu duzunez, indar polizialak ere ezin dira babestu artifizialki sortu hoi izan diren alarma sozialen pean. Alegia, nolabaiteko impunitatez ezin dute beren burua ikusi badagoelako nolabaiteko alarma sozial bat. Ez, honek behar du neurri asko, eta guk hala esaten dugu, honekin ere ez dugu demagogiarik egingo, neurri polizialak behar direnean, guk neurri polizialak edo judizialak hartzeko, bueno, hori onartzen dugu, baina segurtasuna hitz egiten dugunean, eta eskerrak uste dugu, segurtasunaren kontzeptua berat, eztabaida maigainan jarri behar dituela, osea, horri aurre egiteko neurriak eta horri aurre egiteko eredua beste bada, ez, eta guk uste dugu hasi behar dela prebentziotik ere. Eta hemen prebentzio gutxi dago, eta gero, ba, bueno, ez, zerbait gertatzen denean, ba, badago joera bat hori nolabait biderkatzeko, baina berriro dio, guk ez dugu erabat baztertzen, ez, neurri polizialak edo judizialak horiek badaude eta behar direnean aplikatu behar dira, lekuz leku eta kasuz kasu aztertu behar den kontu bat izango da aurrerantzean ere, baina berriro diot, osea, guk uste dugu badagoela prebentzioan oraindik ere asko egiterik. Eta maiganean jartzeko diren eztabaidez, bueno, Arabako kasu hau aipatu dugula, ez, espetxetan jarriko dugu arreta une batez, ez, izan ere, bueno, Eusko Jaurlaritzak eskumena bera hartu zuenetik hildakoen zerrendara, ez, ba, pertsonak gehitzen doaz, ez, azkenean bista izan genuen nola 24 orduren bueltan, bai martuten zain Zaballan, ez, preso bana hil zen, ez, bakoitzan egoera berdina izan, eta orain ere, ez, jakin izan dugu nola, bueno, ez, familia biologikoa bera Zaballako, bueno, presoaren gorpua hartzera joan den aeroportura Algerian, eta horren bila dabiltza oraindik, ez? Bada garaia edo alako gertakariek, ez, emango beharko lukete momentu honetan bertan heltzeko eztabaida honi? Bai, eta bada, bueno, eztabaida bat ere guk bizka bat prebizioz edo maigainan jartzen saiatu izan ginen, ez, eta aurreko legealdian, ez, zuk esan bezala eskumena, ba, bueno, orain dela urtebete inguru, ez, eskuratu zuen autonomi erkidegoak,
guk aurreko legealdian jada eztabaida hau bizka bat parlamentura eraman genuen eta monografiko bat burutu zen, ez? Euskal Herria Bilduren ekimenez. Bertan esaten genuena zen eskumen honen zain egon gabe basegoela ja eredu berri batetarazko bidea egiten asterik, ez? Guk 100 neurri planteatu genituen hor eta baziren batez ere neurriak nazioarteko tratatuak edo eta beste herrialde batzuetako espetxe ereduak aztertuta, bueno, atera genituenak, ez? Adibidez, batez ere Norvegia eta Quebeceko espetxe ereduak jarri genituen mai gainean. Beraz, bada garaia eztabaida hau emateko, bada garaia neurriak mai gainean jartzeko eta bada garaia eredu berri batetarantz joateko. Hala ere, hemen ere esan beharra dago legedia penitentziarioa oraindik orain estatuaren esku dagoela, guk gestio eskumena lortu arren eta bada esaterik ere, ba bueno, esan bezala orain dela urte bete jaso genuela, ez, eskumen hau eta ba bueno, denbora igual luzeagoak beharko luketela izan nolabaiteko baiestapen bestelakoak egiteko, alegia. Oraindik denbora gutxi pasa da, uste dugu denbora eman behar zaiola kontu honi, baina bueno, horren gainetik behar da borondate oso bat, ba bueno, giza eskubideetan oinarritutako espetxe politika batetara joateko, ez? Eta hori esaten dut batez ere Gasteizko Legebiltzarrak ere horren inguruan zerbait adostu baldin izan badu delako espetxe politika egon behar dela ere giza eskubideekin zuzenki lotuta, ez? Orduan, ba bueno, hori ba bueno, gauzatu egin behar da eta hori ba bueno, ja implementatzen hasi beharra dago. Baina bueno, eta gero aipatu dituzun bi kasu horiei begira, ba esan bezala, tragedia bat dira. Gehiegizkoa da, ba 2023 garren urtean ba bueno, halakoa gertatzen jarraitzea eta gero aztertzekoa da ere, ba bueno, Jaurlaritzak kasu bi kasu hauen kudeaketan izan zitzazkeen ba bueno, ez, jokaerei buruz, ez, halakoa gertatzen direnean gardentasuna bermatu behar da, informazioa bermatu egin behar da eta dirudienez, ba bueno, ez, horretan ere ba bueno, zer hobetzerik egongo. Baina ez familiak, bueno, indarkeria burokratikoa eta instituzionala salatu egin du kasu honetan, eta zu giza esku bidez aritu zara, baina inzuzen ere Euskal Herria Bilduk, ez, pentsate kartzela eredu horretarako dituen proposaren artean ez zintzu dira oinarriak. Bueno, esan bezala, bueno, guk neurri proposatu genituen bere garaian eta horiek gaur eguneko hemengo espetxe ereduarekin alderatuz, ba bueno, egongo dira hainbat neurri guretzate garrantzizkoak direnak, ez? Baina bizka bat orokorrean esateko uste dugu badaudela bizpairu elementu hor erdigunean kokatu behar direnak eta da espetxeak, osea, espetxea berez da punitiboa, baina beste izaera bat izan behar du, zigorra horre gote utzarekin ja bete egiten da, orduan horrek beste norabide batetan lan egiteko, ba bueno, programak behar ditu, justizia restauratiboaz aritu behar gara, eta esan bezala, ba, giza eskubideen errespetua edo bermatzea, bertan daudenei, ba bueno, hori ba bueno, inkuestionablea izan behar den kontu bate izan behar da, ez. Eta eskumenez Nafarroara eingo dugu salto, ez, izan ere Euskal Herria Bilduk berak izmetutako itunetik, ez, iritsiko da uztailaren batean oker ez banabil, bueno, nola da, trafiko eskualdatzeko, ez, eskualdaketa bera. Zer balorazio egiten duzu hontaz? Bueno, justu horretaz ba valorazio positiboa egiten dugu, ba badelako eskari historiko bat, ez? Ta positiboa egiten dugu ere ikusita, ba bueno, ez, ultraeskuina eta eskuina nola jarri diren, ez? Kontu horrekin, baina bueno, bestalde
valorazio eskorragoa egin genezake, ba, adierazten duelako ere, oraindik orain gu ez garela burujabeak, oraindik ez ditugula, ba, berez izan beharko genituzken eskumen guztien jabe, eta oraindik ere, ba, Madrilen horiek borrokatu behar izaten direla, eta horien lorpena legeei eta ez lotuta egon beharran egoten direla momentuko indar korrelazioei, ez? Eta bueno, orain Euskal Herria Bilduk duen bueno, Madrilen duen presentziak edo duen indarrak albidetu du, ba bueno, adibidez hori gauzatu ahal izatea, baina muinean dagoen arazoa hori da. Gu oraindik ez gara herri burujabe bat, Madrili oraindik eskean edo Madrilekin nolabaiteko borroka batean erdietsi behar diren kontuak dira, eta guretzat, ba, bueno, osea, borroka fundamentala edo oinarrizko borroka bizka bat, hori da, ez? Alegia gu herri burujabe bat izan behar garela, estatu bat izan behar garela, eta bueno, Euskal Herria Bilduren naia eta bokazioa behintzate hori da, ez? Eta buru jabeza aldarrikatzen zabiltzaten honetan, apirilaren 9-erako, Iruñan bertan, ez, aberri eguna ospatzeko deia egin duzu, ez, buru jabeza batetik, eta demokrazia bera aldarrikatzu ere, ez. Ze testu ingurutan heltzen zaigu aurtengoan aberri eguna? Banik esango nuke nazioarteko egoera oso berezi batean, non demokraziaren eta autoritarismoaren arteko leia betean, eta leia hori are eta goraka doan testu inguru batean, ez? Eta guk testu inguru horretan kokatzen dugu ere bizka bat gure aldarrikapen nagusia izango den hori, ez? Eta da demokrazia eta soberania, ez? Demokrazia eta burujabetza. Ba, nazioarteko testu inguruak eta estatu espainolekoak ere urte luze hauetan bezala zerbait erdigunean jartzen baldin badute, ba hori delako, ez, burujabetzaren beharra. Bizi ditugu garai bereziak, erronka potoloak etorriko zaizkigune garaiak, eta horietan erabaki beharra dago, eta gu geuk erabakitzen ez baldin badugu, beste nonbait erabakiko dute gure ordez, eta uste dugu demostratua dagoela norbera dela fidagarriena norberari eragiten dizkieten gaien inguruan erabakitzeko, ez. Orduan bizka bat horiek izango dira testu inguru horretan bizka bat aldarrikapenak ere horiek izango dira, ez, demokrazia eta soberania Euskal Herriarentzat. Eta demokrazia esateko lehen burujabetza zaritu gara enbatean, baina demokrazia aldarriaren, ez, erdigunan jartza zerraitik? Ba bizka bat horregatik, hemen badagoelako auzi politiko bat urte luzez mendeetan, iazko aberriegunean adibidez Amaiur, ez, oroitu genuen, ez, Amaiurreko 500. Urte urrenaren arira. Ba, badagoelako konpondu ez den auzi politiko bat, eta uste dugulako badaudela 2023 honetan, 21. mendean, gatazkak edo auzi politikoak konpontzeko bide batzuk, ez? Guk esaten dugu, Euskal Herriak noizbait bozkatuko du bere etorkizunaren inguruan, ez? Orduan hori egiteko bi modu daude. Egiten da modu adostuan eta egiten dugu modu akordatuan eta, ez? Osea, nola baiteko joku garbiaren terminoetan, edo egiten dugu, ba, orain dela, ez? Urte batzuk Katalunian egin zuten bezala, ez? Baina guk, bueno, demokrazia lehen etxi nahi dugu, eta hori da, bizka bat, estatu espainolari eta frantsesari egiten diogun deia ere, ez? Egin dezagun modua doztugan, eta ikusi dezagun herri honek zer dioen bere torkizunaren inguruan. Izanen, mobilizazioa orkestu zenutean ere, ez? Esaten zenuten nola ez diren garai errasak, ez? Estaturik gabeko herri batentzat, eta, bueno, ez? Bide horretan ere kokatu genezake imatean, ez, estatusaren. Ez da baida bera horri heltzeko, ez, alegina egin duzu orain gutxi ere, baina ez du harrera honik izan. Bai, baina, bueno, lehenik eta behin guk ez dugu polemizatuko, ez, batez ere AJ-ak honen inguruan izan zuen erantzunaren gainean. Ez da baida etorriko da lege biltzarrera, eta horri ikusiko da bakoitzaren posizioak zeintzuk diren ere, baina bai gogoratu nahiko nuke Euskal Herria Bilduk
eman duela urrats hori nolabait eragile batek gure eskuk hain zuzen egindako legebiltzarrari egindako interpelazio baten ostean, ez? Orain dela denbora bat gure eskuko ordezkariak egon ziren legebiltzarrean eta bertan egindako eskariak oso oso zehatzak izan ziren, ez? Eta beraiek esaten zuten beraien kabuz edo beraien ustez basela garaia berriro ere 2017-2018an bezala, ez, estatusaren inguruko edo gaineko eztabaida berrartzeko. Bueno, hainbat konturengatik, ez? Eta Euskal Herria Bilduk egin duena da, nolabait interpelazio hori jaso eta lehen urrats bat eman edo emango dugu, bizka bat ikusteko aukerarik badagoen eztabaida hori zabaltzeko eta zentzu horretan egiten zaigu bizka bat ulertezina EAJ-ko kide batek izandako erantzuna ere. Egin alko zaio aurre horri, ez, alako erantzunei edo jarrera aldaketarik espero da? Bueno, ikusiko dugu. Esan bezala, burujabetzarena eta estatus politikoarena, maiganean dagoen, intentzitate gehiagoz edo gutxiagoz, baina beti maiganean dagoen gai bada, eta herri honetan, beti ateratzen den eztabaida bada, ez? Orduan ekin beharko saio horri. Noiz, non, nola, guzti horretaz hitz egiteko prest gaude, baina uste dugu badela garaia horri heltzeko. Aurreko legealdian egin genuen ibilbide bat, nola baiteko eten bat izan zuena, gure ustez ez da inondik inora ere alperrik egindako lan bat, bertan erdietsi zen akordioa gure ustez edukieari dagokionez behintzat oso landua da eta agertoki asko, eskenatoki asko ireki ditzazke eta gure borondatea da horri segida ematea. Eta, ez baina, nazio auziaz bere horretan ere, hitz egin zuen aurreko batean Oteik Nueva Ekonomia Foroan, eta horretaz aparte Euskal Enpresa eredu bat proposatu zuen, edo horren proposamena ez, zehazteko azaretela ere iragarri zuen, lehenago aritu gara ez, nola hirietan ez, industriaren apaltze bat ematen ari den horrekin lotuta ere batean ez zein da proposamen hori? Bueno, proposamena ez dute aurreratuko izan ere martxoaren 28an aurkeztuko dugulako Euskaldunan, ez? Eta xehetasunak bertan emango ditugu. Baina bai aurreratuko nuke edo bizka bat nondik etorri daitekeen, ez? Eta badaude nire ustez momentu honetan bi irakurketa nagusi gailentzen direnak gaur eguneko ez, industriaz eta enpresaz eta egoera sozioekonomikoaz aritzen ari garenean, ez, eta bada bizka bat Confebaskek eta Sedarriak, ez, kolektiboak argitaratu zuena, eta horrek nolabait esaten duena da, bai, osea, egiten duen diagnostikoarekin guado segon gaitezke, ez inondik inora, horreta irten bide bezala planteatzen dituzten neurri dago gionez, baina beraiek esatera datozena da, nolabait gehiagizko sektore publiko bat dagoela, sektore publikoaren mehetze bat behar dela, politika fiskalean Madrilen edo Ayusoren gane daukate eredua, eta da, bizka bat, orain arte dogma neoliberalek edo marrastu duten hori, ez? Proposamen bat. Gero badago, EAJ-arena izan daiteken beste ikusmolde bat, eta da, gehiago, esaten zuena, merkatua bera bakarrik regulatzen dela, ez dagoela zertan hor eragin, da bere garaian Soltxagak eta esaten zuten politika industrialik onena egiten ez dena da, ez? Nolabait, bera bakarrik hori egingo delakoan, ez? Eta guk bi horien artean alderatuz planteatzen dugu beste hirugarren bat, ez? Bizka bat filosofikoki eta esatera datorrena sektore publikoa hemen izan behar dela nolabait ekintzailea, izan behar dela emprendedorea. Ez, esan hori da, sistema kapitalistak edo modelu kapitalistak sektore publikoa nahi duela soilik gauzak txarto doazenean
hori horri bizka bat adabakiak edo partxeak jartzeko edo eta horri bizka bat flotadore bat botatzeko. Ez guk uste dugu sektore publikoak baduela beste jokabide bat izaterik. Eta izan behar da, esan bezala, emprendedorea, izan behar da, ekintzailea, izan behar du helburuak argi, jakin nora joan nahi den eta horren arabera eragin behar du sektore publikoa. Egon behar da, benetako apostu bat adibidez inbertsioan eta ikerketan eta garapenean, horreri ikusten ari gara nola posizioak galtzen ari garen ez bakarrik Europarekiko, sino, osea, estatu espainolean barruan ere, baina horretarako behar da plan bat, behar da lidergo oso bat, eta gu uste dugu azken urteetan, urte desentetan hori joan garela galtzen, eta horrek ezerrekarri du, hasieran esan dudana, ez? Industriak gure barne produktu gordinean duen pisuaren gainbehera bat, ekarri du hainbat eta hainbat enpresaren deserrotze bat, ekarri du ere, hasieran esan dudan bezala, edo ekartzen ari da, inbertsio funtsen erabateko penetrazioa. Orduan, guzti horri aurre egiteko, guk uste dugu behar direla gauzak argi edukitzea, helburuak eta misioak argi edukitzea, eta sektore publikoak, eta pribatuarekin batera, ere, baina horretan bulkada berri bat, pixka bat, aktibatzeko, ez? Eta horrekin batera, ez? Gaur eguneko egoera honetara ekarri gaituzten, ez? Neurri neoliberalei nolabait ere aurre egingo dioten, ba bueno, ez, beste enpresa eredu batetara ere uste dugu joan behar dela, ez? Baina, bueno, hori esan bezala, Euskal Herria Bilduk martxoaren 28an aurkeztuko duen plan horretan xehetasun gehiago jasoko dugu. Oso ondo, xehetasun horien esperoan, ez? Bueno, orain ja laster hauteskundeak baditugu gainean, ez? Eman dizkiazu lehenxago, ez? Hor bide horretan, ez? Lantzen zabiltzaten proiektuaren hainbat gako, beraz tira bat sorte hone ibilbide honetan, ez? Zarro kanpainan honetan, hemen utzi behar dugu elkarrizketa. Eskerrik asko Unai, gaur gurean izatearren.